Agian oharkabean pasatu zaizkizu maiatzeko 5 albiste on. Bat, malariaren aurkako txertoa milaka haurren bizitza salbatzen hasi da Afrikan. Ghana, Kenia eta Malawin egindako ikerketa batek datu potoloa ekarri du. Haurren heriotzak 13% jaitsi dira. Beste era batera esanda, 8 heriotzatik bat saihestea lortu dute. Ez da nola nahiko albistea. 2. Albiste ederra euskararentzat. 2028tik aurrera, Ipar Euskal Herriko ikasleek basoaren zati bat euskaraz egiteko aukera izango dute. Hau da, ikasgai batzuk euskaraz egiten dituzten ikasleek azterketa ere euskaraz egin ahal izango dute. Pauso polita eta garrantzitsua euskarari ikasgelan leku gehiago egiteko. Azken batean, hizkuntzak erabilita bizi dira. 3. Honek ez du ematen albiste handia, baina adi, Euskadin 12 urteko ikasleen 74%k ez dauka txantxarrik. Zer da horren atzean? Ohitura hobeak, prebentzio gehiago eta bizita lasaiagoak dentistarenera. 4. Badirudi medikuntza azkenean emakumeen gorputzari arreta handiagoz begiratzen hasi dela. Klitoriaren 3D maparik zehatzena osatu du ikertzaile talde batek. Eta argi utzi du gauza bat. Ez dela botoi txiki bat, uste izan den baino askoz ere egitura handiago eta konplexuagoa baizik. Ezagutza gehiago, isilune eta tabu gutxiago. 5. Berri onak laborategitik ere. Ikertzaileek bakterio arriskutsuenetako baten ahulgunea topatu dute. Eta horrek zerrekar dezake? Antibiotikoei aurre egiten dieten bakterioei kontra egiteko bide berriak. Eta hori albiste bikaina da. Eta hilabete honetan 2 bonus track ditugu. Estatu Batuek objektu hegalari ez ezagunei eta bizitza estralurtarrari buruzko artxibo gehiago argitaratera dituzte. Behin betiko frogak eskaini dituzte? Oraindik ez, baina zerura berriro begiratzeko aitzakia dugu. Eta bestetik, Kamela taldea bueltan da. Disko berria aurkeztu dute eta berriro ere errepideko gasolindegietako musika eta giro hura ekarri dute gogora. Hilabete honetan ere kontatzeko moduko gauza onak gertatu dira.